Badakizue La Bella y la Bestia bi bertsio dituela orain. Bata zen nire garaikoa, marrazki bizidunetan, eta bat da, ba, aurten, ez, iaz, ia, ba, 2017an, benetako aktorekin errekreatu zen pelikula, ez da? Bueno, ba, lehenengo pelikula klasikoa, marrazki bizidunen horretan, ez da betetzen, Alison Bechdelen test hau, baina, bigarren honetan bai. Ze badago momentu batean, zeinetan behiak hitz egiten duen armairuarekin. Bai? Armairua dakizue, objektuak zirela bere zerbitzariak bihurtuta objektuak. Bai? Eta orduan, bueno, armairua suposatzen da dela zerbitzari bat, neskame bat edo, bihurtu den armairu. Orduan, bueno, femeninoa da, femeninoki errepresentatuta dago. Bai? Eta euren artean bai hitz egiten dutela. Zeri buruz, ba, nola jantziko den behia bazkari, bai, afarirako. Bai? Bada zerbait, bada aurrera pausu txiki bat, ez da asko, baina behintzat bai pasatzen du testak.